Etortzeagatik, gaurko eguna garrantzitsua da. Besteak beste askotan baitere, jente zibide etortzea baitere bere balio daukolako batez ere olakoetan, igual goxoago ongo gara, baina jende gitxiago etorgara gaurre gitxiaz. Ikusten duzuen moduen, gaur Usurbil 1996 Memoria Elkarteko kideak etorri dira, eta IPES elkartetik beti zehatzen garena da, Memoria Elkarteak izeneko olako saio sortan egiten ditugunak izaten direla, memoria modu batean bestean lantzen eta elikatzen dituzten eragile, dinamika, herri, elkarte dalakoen ezagutza plazaratzea, non eta Astra, non eta Gernikan, horren maila baten ematen digulako baitere, nondik ikasteko aukera bat, askotan baitere pentsatzen dugu gauza pilo bat da Euskal Herrian sortu eta egiten direla eta hiengandik ikastea oso garrantzitsua iruditzen zaigu da badala. Eta gero bigarrenik, haren bitartez horrelako espazio kolektiboak sortu baitere, elkarrizketa sozial, politiko, kultural, memorialistiko bat ere sortzeko, ze askotan, eta hau baiti Gernikatik asko sustatzen dugu, eta agian igual Gernikatik esateak baeko bere balio erantsia bada, Euskal Herrian memoria loturiko ekinbide pilo bat egiten dira, baina askotan daukagu sentsazioa gure arteko elkarrezagutza eta gure arteko elkarrizketa eta gure arteko sustapena ez dira beharrezteko, ez? Eta agian, egunen baten lortzen badugu, memoria modu baten bestean lantzen ditugun lagunak, eragileak, herriak, elkartzeak, seguramente kontuatuko gara zelako potentzialitate handi bat daukagun. Eta horretatik baitere zer gogoetatu daitezke, eta agian beste batzuk igual, inkluso bildurtu eta ikaratu daitezke. Eta horre maila batean guri irri bat zotarazi. Orduen, nik uste hori baitere, bada zer pentsatzeko. Eta orduen guk horren bitartez baitere zehatzen gara sustatzen. Lagunei emon aurretik berri edo hitza, ohar 2-3 epatu nahiko genituzke. Gu memoria elkarteak edo IPSI loturiko nahiteko horrelako memoria saioak egin ditugu kurso osoan zehar, eta ekainan berezik egiten dugu bat, jakinda kontrakorrontean dela, ze ekainan igual, jendeari igual ez dako, hainbesterako gogoak pizten, baina badauka zentzu, simboliko bat. Eta badakizue, Gernikako bombardaketa emon zenean 1927ko apiain 26an, handik eta egun gitxira, 28, 29an, Estepan Urkiaga Lauaxeta izeneko idazle, sortzaile, politikari, historiari eta bartako bat, Gernikara nazioarte mailako kastereak sekartzala zala, atxilotua izan zala, ondoren espetxeatu izan zan, eta ekainaren 25ean Gasteizen eraile izan zan. Eta guri iruditzen zaigu, Estepan Urkiaga gorrezkatzen duena, isatez mungiarra zan, laukistar mungiarra zan, hemendik oso gertu dagoen herri batetakoa, justo gaur da eguna, orain dela 26 urte, fasistek mungi hartu zutena, eta iruditzen zait, konexio asko dauzela, Gernikagaz lotura daukatenak eta Estepan Urkiagaren figuren bitartez landu beharko genukenak. Eta agian, nik hortan igual ez doko da besteko arrakastarik honetan, baina nik jarraituko dut horrekin oso tematua. Eta da, Estepan Urkiaga Lauaxeta eta Gernikaren loturak, uste dut, trascendentzia politiko-kultura handiko elementuak izan zitezkeela, eta ni saiatuko naz beti hau sustatzen, eta ekainan agian igual neun bakarrik egon hemen ere, hori aldarrikatuko doz, esentzu osoa iruditzen zaite badaukala. Hori batetik. Bigarren, eta horregaz batera parkatu, horre maiganetu dizuet, askotan gauzak oso harin dijoaz, igual lar harin egit, baina askotan posorako edo patxadarako, trataerarako euskarri eta pentsaera edo hausnarketa ezberdinak baitere sustatzea aldera, nahiko larri bilten gara, ez? Eta, saiatu izan gara, Lauaxetaren figuraren pean, orain dela urte batzuk da, 2005 urtean, Edorta Jimenez, mundaka idazle famatua, hemen tinko oso gertuko eta atzo guen Jain Urdaibairen salaketan baitere, sutsuki ibil zana, 2005 urtean, ateramine publikazioan, erreparetzatu politikoen literatura kuaderno horietan, Lauaxetaren inguruko gogoetan nahiko interesgarria pasatu zuen, eta orain dela 10 urte pasau eta gero zentzu politiko berdintzen jarraitzen duelakoan nau. Eta orduen horreri baitere, uste dut, lehen aipaturiko hausnarketari
purtsu eta arrazoi bat emotera dator, eta horregatik baitere, euskarri moduan baitere, norbaitek irakurtzeri badu edo irakurtzeko gogoa baduko, nahikoa temporala denez, lagungarri dirako horrelako euskarri bat edo plazaratu dugu. Eta gero bigarrenik guretzako ohikoa dana. Igual zuentzako igual izaten da berrikuntza, guentzako igual ohikoa da, eta da, prentsa dosier bat egiten dugu, memorialkastatik edo saiot batetik bestera egiten duguna, eta prentsa dosier horretan saiatzen garena da jasotzen komunikabide batzuetan behintzat, Euskal Herria aintzat hartzen dituzten komunikabide batzuetatik, memoriai loturik egiten diren prentsa, adierazpen, artikulu, hausnarketa, ekimen guztien plazaratzea. Eta neko dato signifikatiba bada, ze askotan baita hitz egiten da memoria iragana, bakarrik egun efemeri batzui loturik dioen zerbait dala, azkeneko saioa egin genuen aurtengo apirilean 25ean, Igor Meltxor ekarri genuela Kabakaz liburuen aurkezpen egiteko eta memoria, futbola eta haren kulturako elementu guztien egiteko translazio bat egiteko, apirilean 25ean, beraz, orain ez dira pasa 2 hilabete eta horrelako totxo bat urtein jat. Orduen, neko adierazlea da batez ere, zenbat produkzio egiten delako memorien ikuspegitik Euskal Herrian, asko seguramente ez dena jasotzen prentsa mas media ofizialetan, baina jasotzen den hori ere oso mardula da. Eta iruditzen zait horren bitartez baitere bestelako hausnarketa batzuetako tartea emoten dozkula. Eta agian, nahiko kontsumarineko joerak ditugun honetan, bestelako begirada batzuetarako eta bestelako hausnarketa batzuetarako euskarri bat izan leikela. Eta orduen hori, opari gisa behintzat guk helarazten dugu. Badakit gero beste kontraesan batzu sortzen dituela papela gazta bar, baina los clásicos y las clásicas, momentuz mantentzen gara papelaren beharragaz. Hori esan da, eta ja sartzen da zapurtxuet, Usurbil 1996 memorialkarteri loturiko horregaz. Aurretik, zoritzarreko berri bat izan dugu gaur, eta uste du baitere bere merezimendu baite badaukola, jakin dakizuen moduan Javier Salutregi hilda gaurko egunean, izatez bilbotarra, egineko zuzendari izan dakoa, hemen egineko kazetari izan dako bat badugu, eta hemen baitere lotura bat edo beste batokin izan du berien lagunak ero badoguz. Izatez azkeneko garaietan baitere ean baitere bere ez dakit, bere kanpamentu base baitere eukindakoa zan, estutasuna eukin aurretik, orduen zelan baita eskualdagarretaren horieteko lotura eukin paseukon, badakigu baitere haren ondorioz espetxeakoa izan zala, egineko zuzendaria izateagaitik edo komunikabide batako zuzendari izateagaitik espetxeatu izan zala, non eta ustezko sasi demokrazia baten testinguruan eta 1998 emon zan itxiera eta ondoren emon zan epaiketa 18 hainbat lagunekin batera, besteak beste Iñaki Josi baitere egon zana, eta badakigu baitere makroepaiketa horiek zer bizi arazi ziguten, nire baitere horri baitere bizitakoan naz, eta haren ondorioz ere Arantza eta biok elkar ezagutzen gara, gazteagoa ginen biok, baina hori baitere basan, badauko baitere gurekin lotura, eta Arantzak zan zidatako, zein nintzen gogoratzen, baina berak egatu ziren nintzen genuen telefonoz. Eta gero, gauza guzti eta zaratago, ondo dau gure buruaz barra egitea eta egoeraz barra egitea futxu eta egoerari aurre egiteko baitere, baina batez ere nik uste dut merezimendu osoz egin behar duguna da, agur eta gore esatea Javier Salutregiri, berak egindako ekarpena eta gaur eguneko testuinguruan horrelako kazetaritza konprometituen aldeko apustu egin izan dituzten militanteak, agurtzea baitere dagokion eran egin behar zaielako. Hori esan da, aipatuko dizuet bi kontutxo. Batetik, normalean guk egiten dugu hasi aurretik ja opari bat, eta da opari erantzunkizun, bai? Eta opari erantzunkizun zertan datza. Guk bertaratzen ditugun edo gonbidatzen ditugun lagun guztiei oparitzen diogu Gernikako txoria. Gernikako txoriak badauko simbolo handi bat, Gernikako herriak edo Gernikaren askatasun eta barekaren aldekoak kolorez hornitu izan zegoena bere garaian, 50. urteurren testuinguruan, geroztik Gernika batzordeak lekuko gisa edo mantendu izan duena, eta guretzako badaukagun altxorrik preziatuena da, eta hortik aurra betera entzunkizunez hornitu dagoen elementu bat da. Hau ez da bakarrik ondo garatzen den zerbait ketan bien, baizik eta aldi berean baitere, honek ordezkatzen duelako gauza Euskal Herrian, eta Gernikatik mundura eramaten gaitu. Eta iruditzen zaigu baitere, mendik aurrera Usurbileko lagunek merezimendu osoz baitere, eta erantzunkizun osoz baitere hori jasotzeko eskubide eta bete beharra daukazkoa.
Hau guztia esan da, lehen indieta purtsu bete spoiler bat, esateko zergaitik usurbileko gaiak zelako interesa aukin dezaken guretzako. Orain aipatuko digut eta seguramente ikusiko ditugu zelako lanak egiten dituzten edo egin izan dituzten, eta uste dut oso interesgarria da ulertzeko baitere memoria beste zonalde herri errealitate batzuetan zelako egiten ari dan. Saiatu izan da zena da purtsuet sarrera moduan baitere bestelako zubi bat topatzen, eta zubia izan da gure lagun oso karismatikoa den Ingo Niebel idazle eta historiaria, izan be, Ingo Niebelek baduka lotura bat Gernikarekin, hori badakigu, hemen askotan egon da, eta Gernika Memorien Lekuko plataformako kolaboratzaile iraunkorra ere badalako, baina azkeneko urte batzutan baitere, usurbilekin baitere eukin zuen horieteko hartu dumon bat, badakizue Ingoke sarrik hartzen dituela Alemaniar jatorriko pertsonak Euskal Herria ezagutzera, eta berak iten ditu apurtxuet horren inguruko hurbilpenak. Orain dela urte batzuk usurbilen egon zan, eta galdetu diogu, esperientzia horretatik ze gogoeta ateratzen du, bereik ez dut ikusi, eta hori ikusiko dugu da batean. Kaixo, agur bero bat unitari dizuet Alemaniatik. Ibon Mendikak bideo honetan erantzun beharreko bi galderan bidali dizkit. Lehenengoa hau da. Zelako izan da orain bi urte usurbil 1926 elkartearekin izandako harremana. Niretzat, Gernikan baino memoria historikoa lantzeko beste modu bat ikusi duen lehen aldia izan zen. Gernikara fasismoa airetik iritsi zen, usurbilara guretik. Lubaki batzuk bereraikiko zituztela esan zidatenean harrapatu dituen. Alemanian gauza horiek militaristak egiten dituzte ultra-eskuindarrak. Horregatik galdetu nuen. Ondo gogoratzen badut, Lubakiak fasismoaren inposketari aurre egiteko beste modu bat adierazten duela erantzun zidaten. Gernikan ez zuten apirilaren 26ko errazo fasistari aurre egiteko baliabiderik. Usurbilen bai. Bi historio ikusten ditut, bi memorian desberdin. Gero, izendatzaile komun batean amaitzen direnak, diktadura fascista. Bi herrietan, Euskal Herri osoan bezala, diktadura bi zutabetan oinarritzen zen. Errepresioan alde batetik eta garailarekin konpondu beharrean bestetik bizirik irauteko. Hala ere, diktaduren aurka erresistentzia mugimendu polifazetiko bat sortu zen. Kulturari dagokionez, Picassok nazioarteko fokoa Gernika jarri zuen. Usurbil izeneko kuadrorik margotu ez zuenaren, hiri honek bere bidea egin du euskal kulturaren erreferente bihurtzeko. Horregatik, niretzat, Usurbil egungo euskal kulturaren hiriburu ezezaguna da. Bigarren galdera hau da. Nola pertzibitu zuten memoria lan hori ekarritako alemandarek. Alemandarek ezkertia eta antifasistak ziren. Baina, Aitorrek galdetu zienean beren familien iraganun naziaz, Alemaniarrak muitu gerratu ziren. Badirudi ez dutela inoiz beren familien historia politikoa landu. Horregatik hitz egin dezaket nitaz. Nire bi aitonak naziak ziren. Niretzat, naziak Hitlerren alderdiko kide izatea esan nahi du. Nire aitaren aita oinarrizko kidea zen, baina amarenak kargoa zuen alderdi nazia. Historia personal horretaz beste batean hitz egin ahal izango dugu nahi baduzu. Horrekin azpimarratu nahi dut historialaren bete beharra ez dela historia berriz kontatzea. Eta bete beharra ez da epaia ematea, ez da epailea, zientifikoa baizik.
iragana aztertzeko datuak bilatu behar ditu. Nola eta zergaitik gertatu zen azaldu behar du. Iragana ezagutzen badugu oraina den bezalakoa delako uler dezakegu. Eta ezagutza horiei osker etorkizun hobea sortu ahal izango du. Horretarako ez dago abia puntu bakar bat, asko baitzik. Gernika eta Usurbil bi dira. Eta orain, bukatu dut, truke emankora opa dizuet. Agur eta jo, horrengo arte. Ingo nibelek badio, zerbaitik egitik izango da. Eta gainera, bueno, bere euskara alemandar horretan baitere egin izan dut, eta gainera zentzu gehiago duko. Hemen baduko bestelako lotura bat, Bustrialdea, Urdaibai eta Usurbil, eta basan baitere Pamari Torrealdai. Eta guztu baitere euskararen bitartez hori gauzatzea, are emankorragoa dela. Hemendik aurrera ja zuena da hitza, Aitor, Arantza eta Joma datoz Usurbiletik, eta kontatuko digute zer dauden egiten, eta hortik aurrera, bueno, sortzen direzen zalantzak, eztabaidak edo iritziak, partekatuko ditugu. Eskerrik asko eta haupa zuek. Bueno, lehenik eta bain eskerrik asko denoi etortzeagatik, elkartearen izenean. Hau bete hortzutzi gaituzue, espero genuen gu honi etortzea, kontatzea eta lehenengoa jasotzea izan da. Jo, egia zen, ingorenak utzi nau, harri eta zur oso ondo hitz egin du, eta jo, egia zen, oio pikorra jarri zezkit, personalki. Bueno, harira joatearren, nola hasi ginen, pixkate Ibone planteatu zigunean, solasaldi moduan planteatu zigun, elkarrizketa moduan orduan, horretikan ere kotxean esaten nien. Hirurok hitz egin behar dugu, ez den nahi nik hitz egitea, gero Arantxak eta gero Jomak asko ze zurrunagoa geratzen delako, guatzen hiruron artean egitea, azkenan, bueno, hemen fase desberdinen protagonista gaudelako, nola bezatearren, lehenengo protagonistan Jonna da, Jonna baino lehenagotik esan behar dago Usurbilen bazegoela ja liburu bat publikatu zuten, Usurbilen memoria historikoa jorratzen zutena, eta hori izan daiteke pixka bat abia puntua. Noiz izan zen hori Arantxak, urte izan zen? Arantxak parte hartu zuen liburu horretan? Bai, etzan memoria historikoari buruz, zan gehiago garaikidea. Oraindik kontatu ezin den historia, gure belaunaldikoa alegia. Hasi ginen egite memoria errepresio baten bilduma alor desberdinetan. Bai tortura, bai espetxea, bai euskara, bai insumizioa, alor desberdinetan. Baina ikusten genuen hasiera horretan, konfliktu hori nonbaitetik gatazka hori bazatorrela orduan. Nondik abiatu, ez? Nondik abiatu eta eman behar genula pixka bat, kokapen bat, beste errepresio handia izan zanak gerregaraikoa. Orduan egin genuen ikerketa txiki bat, garaian batzuk bizi ziren eta hori. Eta handikan, ezakit, sei bat horri edo zazpi bakarrik idatzi genitun, eta izan zen sarrera, liburuaren sarrera. Hori da, herriak badaki izena zuen liburuak, izena du liburuak, eta hortikan urte batzutara, ez, Jonma, sartuko da pixka bat bain estenan, zu bueltatzuk emazen izkion, informazio ikusi zenuen... Historik izan zen, 2015an hartu nun gai hori, etzola jorratuta zen, baina etzen oso jorratuak gaur egun dakagun emaitzakin batea. Eta orduan ni hasi nintzen, nire kabuz, bere kuadriako batekin, gaur egun elkarten dagoela argazkariari bezala, gurekin. Eta bilok hasi ginen, pixka jorratzen, ari horretatik tiaka, esateana. Eta bueno, zein pixka jendiek galdetzen, gure kabuz. Gaur egun elkarteak induen lan guzti hori, gure kabuz, internet bidez bilatzen Usurbilen zer referentzi izan duen bai gerran, o gerra inguruan, herriko jendei entzun da, igual familiar bat ola zakala, pixak aldetzen, eta pixak kazetaritza lan puntu hori bezala egiten, investigazio puntu hori, eta urtea pasatzen fungina eta orduan bai egia da, zozer gehiago, liburu horrek zakan jorraketak gehi, material gehiago lortu genuen, eta ikusi genuen, azkenean, beti esatezan, Gipuzkoalden, iparraldeko zona hori beti Irunek eman du izena edo Donostik eman du izena, o fusilatutan, o represioan, o gerra garaian, lubaki, gudarik, eta esaten, hemen Usurbilen,
hemen atatzen nahi da. Konturatzen ari zinen, zegoela informazio asko, Hori da. herriak etzekin, naiz eta liburu izan herria badaki, asko eta asko bendikan, Hori da. etzen ekiten. Esan hemen mamia dago, eta hemen dago igual histori bat, oin arte ez da naharritu. Eta batean, Realaren partida batean, futbol partida batean, lagun komun batek aurkeztu gintun, Hori eta da. ez dakit nola atea zangaia memoria historikoa nago eta beste, liburu bat publikatu nuen 2011an, Guadegi eta Milizianoen inguruko testigantzei buruz, eta tartean Usurbileko bat zegoen, Manuel Goenaga, liburak Hori da. izena du Maizales bajo la lluvia, eta batean zutak, gehatu zinean datu horrekin, liburu hartu, irakurri, Eta gero, liburu horrekin, Manuel Goenagan bizitza kontatuta eta bai herritik ibili izan zala, zenean lagunakin junginan Andatza mendira. Andatza mendia da Usurbilen dagona. Fronte gune bat da, eta Hori da. gudariak hor kontatzen zuen nola aritu ziren borrokan, eta... Hori da, guk ez genekin fronte bat hori izan zara, eta orduan junginan, guazen lubakik bilatzea. Seguro egon behar duela, pixat orientazioak eta ikusita, eta ez genuen zer aurkitu. Ez genuen zer aurkitu, ez bajoiak, baina eske Usurbil esateu, eta inguruan egon da, eta hemen Usurbil, eta internet dute Usurbilen. Eta orduan, deialdi bat bai nula pixkat herrin, jendia saltze zan, emaitza izan oso hona izan, baina jende kopurua, baina bai arantxa saldu zan. Orduan, lehenengo, solasaldi hori bai izan genula, eta hor gehatu zan. Orduan, gero, zurekin eta proiektu bat jarri nizu mai gainean, zergatik ez dugu jorratzen 36ko... Erakusketa bat egin genuen, historialari batek, Aitzola Arroiok eta biok erakusketa bat egin genuen Koldo Michelena Donostiko kulturgunean, eta batean Jon Mak esan zigun, Usurbilen badago proiektu bat, Usurbilen ez da jorratu ondo memoria historikoa, anima zaitezte 2019aren bukaera zan, okerzpan naiz, 2019... Udaran, Bueno, eta 2019 baina udara. Hendikan pandemia etorri gabe, eta honek hiruzpalau aldiz, proiektu badago, Usurbilen ez dugu hori jorratu, badago asko jorratzeko, fronte egon zala, baietz, ni egonda nago, mendietan, eta badago hor, eta bukatzen dugunean erakusketak, murgilduta geunden erakusketa potente baten, bizita gidatua egin dituen, ez dakize, eta bukatzerakoan, zen genion, venga Jona, guazen, zer da, eta horrekin, mankomunatu genuen idei guztik eta udaletxak ginen. Udaletxeari aurkeztu genion proiektu bat, legealdi proiektu bat, hiruzpalau urteko legealdi proiektu bat litzatekeena, fase ezberdinetan, eta udalari gustatu zitzaion, ondo ikusi zuen, begi honez ikusi zuen alkateak, eta talde guztiek, hori oso importantea da, bai. Hau batez talde guztiek, EH Bildu, EAJak eta PSOEk, hiru alderdi ordezkatuek. Bai, baiezko eman zuten, oso ondo ikusi zuten, bozkaketa bat egin zen, eta dena ikusi zuten balekoa zela proiektua eta aurrera atera beharreko proiektu bat zela, beharrezkoa gaina. Kokazazio Usurbiltzen bat laguneko... 6.000 biztanle. Gau 6.000 garai urtan, 5.000 eta... 2.000 eta 500. Bai? Hain naria guztu horren beste? Ondorengo industria... Bai, hori da. Eta hasi ginen lehenengo urteo, hori izan zen pixat investigazio fasea. Hasi ginen. Hainbat fase egin dituen, ezta? Onartu zigutenean proiektua, 3 hasi ginen. Aitzol historialaria, Aitzol Arroi historialaria, Jonma eta 3 proiektuarekin. 2019an izan zen, 2019an proiektua aurkeztu. Eta hasi ginen ikerketa fase batean, Aitzol historia izan da, artxibotik, Salmangako artxibotik, Abilako artxibotik, dokumentazioa lortzen hasi zen. Eta, gero bai internetez edo bai, udaletxeko artxibotik, Donostiko udaletxeko artxibotik. Importantea zen hori, lehenik eta behin informazioa jaso, ez da neukalako ere bai askori, zeuden 6 orrialde liburu hortan idatzitakoa, baina hortik aurrera, bai, herrian esaten zana, baina ez genekin benetan egia zen, edo ez, txutxumutxuak ziren, zurrumurruak, eta orduan ikerketa fase bati heldu genion. Argien euskan hainbat fase zirela, ikerketa fasea, parte hartze fasea, edukitze edo gorpuzte fasea, eta orduan lehenengo hori heldu genion ikerketa faseari. Eta ikerketa fasea, seginen ja materiala sortzen, ikusi genuen, gauz batetik, beste gauz batea datorla, horik eta haundigua. Eta orduan, udaletxin subentzioetan lortzeko, laguntzeko, bai artxibota juteko eta gastuak dianak lanketa hori iteko, horrek esan zigun, hitzarmen bat behartzala, hitzarmena iteko elkarte bat sortu behartzala, eta bestela ezin dala.
hori izan zuten udaletik. Oso gauza oso potoloa zala, esfortzu handia zala ekonomiko udalentzat, baino behar zula elkarte bat sortu, behar genuen elkarte bat sortu. Gu ja bagenukan bigarren fase bezala aurreikusita parte hartze fase bat, alegia deialdi bat egin herritarrei auzoako aldizkaria, herriko aldizkariaren bitartez, zala deialdi bat egin, jendeak parte hartzezan eta herriko jendeak, esku hartzezan egin genuen deialdia, hori da. eta batean Arantxa azaltzen da, beste hainbaten artean. Beste hainbaten artean, hori da. Bileran Nire paperak ikartzen egin. Claro. Hori bakarrik, nekien. Hori bakarrik. Biran dagoen. Hori, Arantxa etorri zan, guk genuzka materialekin, eta Arantxak bere garaian indako ez bakarrik liburuan, eta liburutik kanpo zauzkan, dokumentu eta elkarrizketa transkribituak izan zian, elkarrizketak ebai, transkribituekin, juntatu ginen eta azkenean talde bat sortu genuen, izan ginen, zeman juntatu ginen, 11 ez? Dozena bat gutxi gora. Dozena bat gutxi gora bera. Desberdintakoak, ideologikoki ere desberdinak, hori oso polita izan zen, oso desberdinak danak, eta bere baserrikoa. Hori da, eta denak batin genuen, eta orduan elkartea, funda horik eta hunditzen, baina ez kopuru jendia, sino informazio ugari hartzen. Osea, alegia, historia hori izkutatuta ondana beti herri batian, guk lortu izan dugu, gaur egun argitaratzea eta nun txertatzea web horri batian. Parte hartze fasea zekana zan alde batetik gorpuztea elkarte bat. Kontatu dizu egon bezala, diru laguntzen kontua kanalizatzeko, eta bar. Gero bai, importantea, herriko adinduak elkarrizketatu behar dira. Eta hor norrobe herriko jendeak baino. Eta orduan ere, hortarako ireki genuen beste bide bat, nola esatearren, ez? Eta ekin genion entrevistak egiteari, zenbat egin genituen, Arantxa? 22. Esateat zenbat egin genituen, Arantxak mordoska bat egin zitulako, besteak beste. Oainik editatzen egia, Imaginatu, ordu erdiko bi orduko elkarrizketak, adineko jendeari, zer zekiten, zer ez, eta bar. Zerzakotik akartzen duten ere, zaila dira. Apiadarroi ez duen elkartea sortzea, ja bazeukala bere, presidente egin behar dezu, ez dakize, gorpuztu behar dezu, eta eraberean gero, elkarrizketak egitea, gero, bukatzen ez dan fasea, ikerketa faseak jarraitzen zuen Salamankan dokumentuak eskatu, beste hainbat artxibotan, eta bar. Lubakia berreskuratu ere. Hori izan beste parte bat. Hori beste parte bat. Ez que berez hasiera batian, honek eraldatu intzan. Zure helburua zan hori. Helburua bakarrik izan zen udaletxea junginan nian baizala, guazen usuliko lubaki horiek berreskuratzea, eta gune memoria bat sortzea han, eta horrek eman zigun gauz batetik bestea, azkenean herriko, jakiteko baita, herriko historio horiek baita jakin bardia. Eta argitaratu orduan, izan da, uste genuen erronka txiki horri bota behar genuen, azkenean erronka bihurtua, 3 urteko proiektu bat, udaletxeak lagunduta, eta, azkenean, elkarlanean itia jotasun urte guztian, eta orduan gehatu zen, bai ez bakarrik elkarrizketak, gero, aitortza memoria guneak ere sortu. Memoria gunei dagokienez, izan behar da, nik uste izan zen gure erakusleioa no esatearren, ez? Herrian ja, ari zen bolo-bolo zabaltzen, bazegola elkarte bat, bazegola jende talde bat, mugitzen ari zena, eta bar egiten. Baina bai, nik uste badagola hor mugarri bat no esatearren, eta da ekitaldi bat, ez? 85. urteurrena. Faxistak herrian sartu ziren 85. urteurrenean, nahi genuen olako... Hasiera horri eman genuen. Zea poetiko bat eman, esaten da, kutsu poetiko bat, justizia poetika bat eman genion, eta orduan, pixka bat, egun hori bilakatzea demokrazian eguna, ez? Askatasun eguna, buelta eman. Elkartean lehenengo taupadak izan zian, eta esan genuen, 85. urteurrena, igual ez da betor, como pistoletazo de salida bat ematia. Webgune gortxe ikus dezakezue, beira, hau da ekitaldiaren ondin norako, joango naiz, bat esplikatzeko. Bai. Hemen, ikusten zute frontoia, Usurbigo frontoia da erdigunea, aldamenean dago, menatzean dago Eliza eta Elizaren Horma, norke abesten zuen Usurbigo Elizaren Horma, famatua, urkok ez, uste? Eta ikusten zute hemen, beira. Baina letra hartzerena da. Hartzerena da, bale. Arantxa. Arantxa, hori da. Piskat gora, ego pekin bagillo, hortxe. Guretzat importantea zen, 85. urte horren horretan, hemen nortzu daude.
Zeintzu dira horiek? A ber, hemen betorreko honek, Zein uste zuen, diala, hori galdetu zuen. Hauek. Bai. Bueno, fusilatuak. Iruditzen zaigun, omenaldi bat egin behar zela herri oso hori, baina bereziki fusilatu. Jari ginen ja, informazioa biltzen fusilatuen inguruan, ezta? Eta, bueno, egin genuen izan zen, taka. Genitun fusilatu guztiak hemen jarri, eta, bueno, herriko frontoian, erdigunean egin ekitaldia. Igual, Arantxa, jarra daiteke bideoa, mesedez? Claro, a ver, horregatik hasi ginen, teorian. Zarra guatuko zertea, zainaz belikaz, baseguan izabat. Komiki bat, bai. Bueno, zerra. Nik esan zainaz belikaz, eta ni aldiz, ni pertsonen bizipenak eta hori baina, honi gustatzen. Bueno, lubak ikinda, gero ja, elkarte ja ondo sortu zan, ondo ja sendotu zanean, eta ziginen ikerketa hori, bueno, egia da, Salamanca, Avila, Guadalajarako artxibotatik, internetetik, eta bai testigantzatik jasotako informazioakin, bai ikuste genuen, usuriko frentia hor daola, eta gainetik daude dokumentu ofiziala, batez ere bat dago, Karlistaldetik, Diario de Beorlegi, bai nun berak esaten du, que hay una fuerte resistencia, handatzako lubakita, bueno, handatzan, eta... Zenbat, Donostien hori eta zenbat denbora, aste bete egon 8 egun hor mantendu zen? Horraz izan, abuztu bukaera pixka fortifikatzen, esango genuke, eta 15 egun luze duratu zuen frontiak, esango dugu. Uste polita nola Usurbezako herri txiki batek daukan fronte hori, daukidun garrantzi hori, astebete baino gehiago aguantatzen fasistei, eta gaina refortzu askorekin Bilbotik, jende asko etorri zen eta armak ere bai Bilbotik ekarri zituzten, eta herriak etzekien. Gau gain dela 3-4 urte daute, adierazgarria niretzat ere bai hori. Eskamen izan da, bueno, txonez egitzen, lortuta informazioarekin junginen mendira. Toengoan ja junginan ja mentalizatua bai aurkitu behar degula. Orduan, bai garaiko prentsak irakurrita, eta non referentzia egite zituen handatzan, non Candido Saseta, Gipuzkoako buruzagia ere... Zuek Labaxetak ez dute, gu daukagu Candido Saseta. Hori, bai Candido Saseta hor bertan egon da... Han egon gudariekin eta mendigoxalekin. Eta usunia ere zauritu zutela, eta bai informetan eta jartzen duna, orduan bai junginan. Eta, azkenean lortu genuen, identifikatzea, lubaki izangoa, ez da izango, igual bide txur, baina erdi da, ez da bidea, bueno, 7 lubaki identifikatu genitun. 7 lubaki horietatik, bai, esan genuen, elkartean bai atera bartzala, lubaki horiek berreskuratu bartzea, bai edo bai, eta gero bertan, memoria gune bat itia. Eta kontatzea zergatik nola, eta ze pasazan, dakigun informazioatik. Iaz, hasi ginen berskuratzen ez da. Hori hasi ginen, bai, hori dala, identifikatu gain dela 2 urte eta lehen urtean hasi ginen lehenengo fasia. Udaran, ekainan, urten, gain dela... Hemen ikusten dira argazki batzuk, arkeologoak, kota batzuk egiten, ez dakize, aztertzen... Orduan, lubaki aurre egiteko, claro, ja gutxi gara jakin, ingenun, kontaktatu genuen arkeologo eta historiadore espezializatuak dianak memoria historikoan lubakitan. Eta bai, arkeologoa da Bizkaitarra ere, Portugaletekoa eta bestia historiadore zen Gasteizekoa. Eta orduan beraiekin geratu ginen, eta jo ginen zehartatzea, hori lubakia dan o ez da lubakian. Bueno, beraiek esan zuen baietz. Eta orduan ja proiektuan eta sartu genuen, berreskuratzeko. Zeratik eman genion forma arkeologuei eta hori oso importantia da. Bestela herriek badaka jutia, piko ipala, atatze deu, baina, karo, beraiek bai kontrolatzen dute lubaki horiek eskabatzen duenean hitz egiten du, Karo, guk igual, ez dugula ikasi arkeologia eta ez dakik guztien esate duen. Eta orduan ere, batez ere oso importantia, eremu hori, dago diputazioan aldetik, bai permiso eskatuta, ondare babestua dago. Zaitezke auzolanean, berak esan du bezala. Eta hori bai, dara bai oso importantia, kontserbatzeko. Gaur egune baita, bai Bizkaia alden eta daude gizon lubaki pila, tamaioan, kota 3-3, baina ez daude, ez da industuak, ez da babestuak, baina adibidez Burdinesia orain bai dagoela babestua, ordua zen, esate genuna. Eta horrekin bota genuen, orduan legurtian hasi ginen. Eta berez genuzkan 5 ateatzeko. Bai, 4 atea genitu. Zeratik? Zeba, lehenengo lubakian, goiko ezkerrekuan,
lehenengo kata intzutenean, ja materiala pixkataz izan ateatzen. Baina, bueno, atezian, berrogei kaskillo, hola, eta, bueno, eskabatzen hasi eta hasi, bueno, bukatu genuen. 800 eta piku ja 900 kaskillo ateratzen. Botei ardo bat, sandalea bat, ateazian, bastoian, bai, pomua esango genuen, arrano formakin. Balak, peinetak, hori zen meto kuadrotan. Baletan, periodiko zatiak jarrita, eta uste kandela bezala erabiltzen zutela, hor daude, oain historia hor dabil, pixka investigazioa egiten. Eta kiston sorpresa hartu genuen, karo, horrek ze pasazan, eman zegoen kiston denbora pila, porque zan, hasi eskabatzen eta hasi ateatzen. Eta karo, etzan, para bakizu, arkeologoekin da, poliki, bori, horta bezala zepiletzen, poliki juten bezala. Eta horrek denbora asko kendu zigun, eta orduan ezin izan genuen, karo, beste lubaki guzti horiek atea. Orduan, bai berreskuratu ditugu 4 lubaki, eta 4 lubaki horietan bakarrik etena horratea zen, bestetan kaskillo batzuk suelto eta. Orduan, aurten, bigarren fasia ja bukatu behar dugu. Dara, hemen dago, bekoan T-forma dakana, ikustea pixkat, beko partia dago eskabatu gabe. Hori bai, eskabatu behar dugu, bai? Eskabatu behar dugu, eta gero beste bat ere aterako dugu ezin izan dugula, berreskuratu. Eta horrekin, esitu, eta herritik mendira memoria, ibilbide bat, hori da gudalekuena, lubaki ezberdine, panelekin, informazio guztiekin, QR bat bideratua web horrira, eta nahi dugu hori norbait, imaginatu, beti izangoa, Donostiara juten, bakigu gaur egun Donostiko presioak eta nola izan dira, igual inguruko herrita juten dira, eta ediz Usurbila etortzen dira. Usurbil nahi dut ezautu, kanpoti dator, zerak, igual mendira nire jun, opzioa badakazu, ibilbide hori parte hartzia. Horri lotu behar zaio, udalak iaz egin zuela ikerketa bat, hausnarketa bat eta lanketa bat, Usurbilgo turismo aldetikan puntuen inguruan, baina Jon Maia bertsolariak proiektua egin zuen, eta tartean bat zegoen memoriaren Usurbil, aipatu zuna, eta hor bai txartatzen dela, eta proiektu horretan interneten dago, txartatu zuen memoria historikoa, alegia biztagi datuak egiteko, ondoren ideia delako, bigarren fasea bukatu ondoren panel batzuk jartzea, non azalduko diren, historia guztia, eta bar. Eta horretan ari gara horretxe bertan, oraindik bukatu gabe haude proiektu hau eta... Ondare bezala. Ondare bezala. Ingok esaten zuenean, pixka eta raroit, eske, ondarea azken finean ikusten dela, herri baten, herri txiki edo herri handi izan, berdin da, atzeko historia ezagutarazten edo jakinarazten duen zerbait, ez? Orduan, izan zitekeen polita, ez polita, tragikua, ederra edo nahi duzuena, baina hori gertatu zen eta hemen gertatu zen, eta hor daude aztarna horiek, eta ondare hori ere, ondare historiko hori ere transmititzeko. Historia emozionalaren parte da ere, bai, lubaki hauek Usurbilen historia emozionalaren parte dira, zalantzari gabe, fisikoa delako, baina era berean ere... Ez da animo belizista bat alderantziz. Alderantziz, da pixka jakitea, Usurbil herriak bere defentsi izan zuen, gerra garaian. Eta inorrek gaur egun arte, herri netzak, bai, handatzen, baina ez da entzun handatzak berez Usurbil zeindu izan dula, edo erresidentzi duin bat eduki dudula, fascistak sartzearen, baina, geho ja sartu. Hor parentesi bat, esan beharra dago herri gehienetan bezala, Usurbil izan herri bat, neko rurala, orduan, zituen pixka bat industria pare bat, justu leheno esan dugun altzairutegi hori bat, baina berezan baserritarren herri bat, zean kapitalaren hiriburuaren ondoan, baina baserritar herri bat, ez? Orduan, jendeak kontatu izan du beti, bani joan zara, nire majutezan ez nire matera eta hau ikusi zuen edo bestia pasazitzaion. Horrelako gauza, baina ez dago transmisioan beti oso orala izan da. Eta orduan, horako euskarriak eta izatea, adibidez, esateko, lehena hasi naiz, herriak zan oso rurala eta politikoki
Pues, bueno, karlistak, alde batetik, falangista asko gerora, igual, baina falangistak etzak, karlistak batez ere, eta gero, EAJak zaukan indarra, eta gero bat zauden ezkertiarrak, nola izaneko izquierda republicana, komunistak ere bai, alboan lasarte zegoen, eta lasarte horia, eta horian oso potentia zen, deitzen zioten Rusia pequeña. Zen oso potentia zen komunismoa eta sindikatu asko, eta bar. Eta nola ez zuten lortu egoitza bat, Usurbilera ekarri zuten, orduan oso lotuak zeuden biak. Bi esparru horiek, nolabait errepublikak defendituko zuten bi esparru horiek, oso enfrentatuak zeuden, Osea, baina topatu ditugu gauzak, ben artean oso gaizki, nazionalistak eta zeak, ezkertiarrak oso gaizki. Gero gertatu zen, txakurra handia etorri zen, eta leku guztien bezala milizia sortu zituzten. Miliziano horiek, egia da, frontea logistikaz lagundu zutela, osea, handatzako frontea. Baina hor topatu ditugun hildakoak eta ibilzian jendea, gehienak... Galiziarrak, Bizkaitarrak, Deustotik, Bilbo... Eibartar batzuk, bai. eta errenterikoak, baina berez, nik uste Usurbilkoak topatu duguna zian logistika mailan laguntzen zutena, baina armekin etorri zirenak Bizkaitikan etorri ziren, Bizkai aldetik, baita Asturiano batzuk eta Galizitik. Hor dede txikitxo bat, luaki hau eta baitakagu ez da egunkarin, nez horitzen noain, nola Candido Saseta zen egidatzen dio, Kosme jau ez, lehen udarregin induten omenaldia, berak ideatu zion, posizio hau eta. Herriko irakasleak, kontrolatzen zulako mendialdea eta bere izan zen gidarilaretan aipatzen du Sasetak nola eraman zituen gorantza. Usurbil bertan, etzean ibili. Bakarrik logistika mailan. Baina aurrez aurriten, egon beste tokitan. Eta gero Bizkai aldera etorri ziren, miliziano batzuk hildakoak ere, hemen Gernikan hildakoa ere badugu. Zer nahi duzu erakutsi Jon orain? Ez, honekin lotzen dugu ja, hori da. Eta memoria historiko. Hori esan behar honik. Orain ja, 2008an iaz, hau guztia biltzeko, ja osatu genuen webgunea. Saiatu geha webgunea, izan dadin gordailu moduko bat, izan dadila ez, denboran mantenduko den liburu digital bat, baina berritu daitekeena. Ez da holako dana bildua. Memoria osotzen joan gara, ez? Udalak, egia esan udalak, alkateak berak esan zigun. Bere asmoa bada liburu bat egitea. Gainera, gero esaten da, baina adineko jendea entzat, liburu bat egitza. Liburuak daukan potentziala, ondia da beti hor geratzen da, eta beti da dokumentala, baina ez dauzkagu dokumentu guztik. Ikusten dugu ez dagoela bendikan izteko moduan. Eta esaten duen, honek zerbait dinamikoagoa eta eskaintzen digu beste gauzak. Liburu bat igual egingo da. Lenikan pare bat urtea edo, ni pentsatzen dut egingo dela. Baina momentuz nahiago dugu tresna hau erabili, ahalbidetzen dulako, gauza gehiago sartzea, zuzentzea, norbait zerbait topatzen badu, edo okerrak baldin badaude ere zuzentzea. Hain zuzen ere, ingendun nian hau, sarrera pixka bat luzea ingendun. Zeren, sarrera dena importantia da. Zeren, karo, ezin dezu esan euneko hau egi osoa dela. Egi osoa, testigantzapeak ere oso subjektiboa dira. Jendia nola gordetzen dugu memoria, ze kontatzen izu, entzundatua, edo berak nola gorde duen. Orduan, pixka bat jendiari esateko, hemen dauden gauzak, argazki on bat ematen dute gure ustetan, gertatu zanaz, baina ez da argazki bakarra, ez da argazki fijoa, hemen gauzak igual oker daude, falta dira, ez da ondo kontatu da, baina bueno, gu topatu dugunaren arabera, nahiko fidagarria bai, baina hori nahi genuen jarri hasieran argiz ez dela katoi bat, hau ez da egi borobila. Nik 3 gauza komentatu nahi nituen, Arantxa alde batetik, nik esan dezaket. Enez duzu bildarra, donostiarra naiz, ordu esan dezaket. Iruditzen zaitu egune bat potentenetakoa ikusietena nik memoria historikoen inguruan, zergatik, bai? Guazen datuetara. Irakurri datua mesez kontatu pixka bat? Hasiera baten genuzkan, beti hitzin deunean, zenbat, liburuetik intzen utenen eta gara zikinen gutxi gara, zenbat gudarik genuzkan guk, hola,
jakina lokalizatuako, zizango zean, 10 bat? Ez, pixka gehiago. Gudari esaten duzu edo... Ba, gudari miliziano igual zait. Gudari, baina... Gudari miliziano edo... Ez da bakarrika gudaria, bai. Errepresaliatuak, hildakoak, erbesteratuak... Baina esplikatzeko baina esaten duzu gudarikin damenik azten. Baina eman datuak. Hasieran genitu, ez dakit, guztira izenak 30 bat edola. Igual 30 bat dola. Ba, zein janean jorratzen... Iruren da 75 izenekin gabiltza. Eta hori da, dokumentazioa bidez, nola izena bizenekin. Gero hori ere, claro, investigazio txiki bat da, porque egia da, baita kontuatu gea, dokumentu batzutan, pertsona bat ateatzen dugu adibidez, bai miliziano karta dakala, baina bai jakin dugu eta hori gainetik bai ezautu jotela, ez horrean, oso txikian nintzen, baina ezautu niola, hori karlista guan. Eta egia da, gero, aztezeak, karlismoko bideoietan investigatzen, eta hori, el tercios de Eramendi, omenaldia, osea, euki dut denetik, eta esatezu, Claro, ez du balio bakarrik karta bat, Salamancatik kartze, historikoki, fulanito de tal, hau dago, karlista dago miliziano itxoin. Guazen oain, jorratze hori publikatu baino lehen, azkenin igual oker dago. Odela, 27 urteko hori dokumentazio hori tratatzen, orduan horrekin ebita oso kontu zibili behar da. Hortaz, bai. orotara 375 izen daude sartuta. Orduan sartzen. Denak guzti usurbildarrak, Ez, usurbilekin zerikusia, usurbildarrak edo usurbilekin zerikusia zutenak. Adibidez, handatzak hildako, ez dakit milizianoak, igual Asturiasbikan edo Kantabriatik. Horrik urdezakezu, a ber, sakatu Ioma. Sakatu eta. Bai? Bueltaki da. Guadarite milizianoak. Hemen dazkagu, usurbikoak lortu ditugunak orainik, karo, batzuk argazkikin eta beste argazki gabe. Bai? Eta ze argazki, karo, kalitatean. Hemen dazkagu lortu ditugunak, eta gero... Kontu hartu usurbi ze txikia dan, eta... Zan, orduan. Bueno, eta gore une txikia da konparatuta beste duzen herri askorekin. Hemen dazkaguna... Unei dagokionez harin atzaizueni, Hori da. Ni pixka bat kanpotikan ikusita, Donostiar bezala, hausartzen ez izatera, hauek izti hausartzen, baina ni hausart daiteke. Bueno, eta gero, hau edia usurbile iritsiena eta gero ditugu ere kanpokoak, usurbilekin zerikusi izan dutena. Bai? Gure izeno bestera, hemen pila bat. Eta dazkagu... Pilo bat. Bai, hori... Denbora egitze bat zuen etxian, jaspertze bat dakazue behiratzia. Hemen bai destakatu nahiko nuke, kanpotik, adibidez, kanpotik. Kanpotik. Hemen dakagu Julian Azkona. Bai, ateko dugu. Julian Azkona. Guk hau ingen nunean, udaletxe deitu ziaten pertsona eta agertu zala usurbileak aldetzen gure ordezkaritzatik. Historia zan, behar nahizula gurekin itzein, berak badaki bera aitona, usurbilen ibilizala miliziano mailan. Eta, karo, eta nik galdu nion abezi izena. Eta, karo, guk ez genukan gure artxibotan sartuta. Behakin gehatu nintzen, eta pixkat oso gatu nintzen, pixkat, enxok esatean bezala, etorri zitzaian, aitonan diarioakin. Karo, aitonan diarioakin kontatzen dut dena, baita inguru honetan ebete ibili izan dena egunez egun. Eta berakin dute diario hori transkribitu. Eta sorpresa handien hartu nuna izan da, gu, beraren gatik dakigu, usurbile etorri zanean, usurbilek iesaldi bat edo exodo bat bai izan zula eta bera lekuko izan zala. Eta horri inorrek ez daki. Berak esaten du, nola etortzen da usurbilea handatzatik borrokan egon da geizten diala, lasarte handatza inguru hortatik geizten diala, usurbile etortzen dela, eta orduan konturatzela goizean goiz gozalduta gero, jende guztia nola da hon. Korrika, bizikletan, aberek hartuta, karruekin, armaioa botatzen eta denak noa, hori jo aldea, hori jo Bilbo aldera. Eta horre, gaur egun inorrek, eta guk ez genekigun, ze herrik eukiu, musika dibidez batek igual eukiu exodo bat. Han ere igual, exodorik Donostiatik antzatoran jendia zan ere, Donostiatik ja... Hori da, baina bai esaten du usurbilen nola usurliko jendea, herritarrak eta nola entzuen martxa. Eta... Hau da fitxa tipo bat, nola baita esateko, klikatzen esonean, danak ez daude hain ornituak, batzu bakarrikan daukigu,
ez dakit nungoa zala eta halako fetzitan etorri zala, baina. Eta gero egiten duguna da, hemen iturria jarri, eta gero hemen azpian dauzkagun dokumentuak edo, bueno, lortu ditugunak, hau adibidez berak emandako, familiak emandako argazkia dira. Orduan, fitxa tipo hau edia, fitxak atal desberdinak egin ditugu. Niretzat importantea da, azpimarratzeko zenbat buelta eman dizkiogun atal bati, hauen artean. Eta segurazki, asmatuko ez du ze atalan herri txiki bat, ze atal izan daiteke tirabira handiena izan daikena. Kolpisten aldean. Claro, zein sartu eta zein ez. Kolpisten aldean herri txiki bat izan. Delikatua. Eta honi buelta asko eman genizkion, pilo bat. Nola sartu, nola esartu. Zen, claro, gertatzen zen, bak izkizun batzuk, zirela kolpistak, fascistak, edo falangistak izan dagoak, eta bar dozkagu erretoreak zubitakoa, hauek bezala, Venancio Blas Añorga, gente de peso, zatena, no? Hauen, Azpiro Julianik ezagutu nun, hauen gure apaisa zen, guri gutxikitan eskua zaten nion, musukatzen genuen gurutze egin da, astazaz. Baina, karo, gero, zeuden ere, kolpisten frontean, hildako jendea, baina ez zian kolpistak, soldadutara eraman zituzten bortzaz. Orduan, nola jarri? Kolpista, bando, gero dago hizkuntzarena, hori da, debate bat dagoena elkarte memorialista askotan, ze hizkuntza erabili, adibidez, Gerra Zibila, ez. 36ko gerra. 36ko gerra zen, Gerra Zibila eta kolpe militar bat izan zen, olako gauzak, eta horrezen, bando ere ez. Horda ez dakizu nola jarri. Bando bakarra lehiara zen, republikarra orduan. Eta kolpista bandoan aurrena ez. Denak hartzen dute kolpistak bezala. Azkenian, heldu ginean, definizio, konzeptua da, kolpisten aldean. Ez kolpisten alde, kolpisten aldean. Eta zarrera bat egin dugu esan ez, hemen, batzuk dakizkiguna jartzen dugu, claramente. Hau falangista zan, edo karlista hori jartzen dugu. Kontuan hartu gure hilobak eta senitartekoak bizi daudela, claro, abizenekin. Baina hor esplikazio bat eman dugu esan ez, hor dauden guztiak ez dutela, ez dela jakin ja, ez direla kolpista, ez direla fascista. Asko hildakoak, baina eraman zituztelako horrela. Dakizkigunak horrela jarri ditugu. Baina, gero, begira, hemen Zorangeles daukagu. Hori da. Bira, hemen sonatuko izuen, a ber, sonatzi zuen. Zorangeles topatu dugu, Zaturarango, espetxean, badakizute emakume espetxean izan zela, eta horre egon zen testigantza batzuk eta jaso dira, eta derrepente hori ikusten dugu monja bat, usurbilkoa, bazala una perlita. Monja... Eta, claro, kena, monjak normalian monja sartzerakoan, bere izen zibila ez dute erabiltzen, azten dute beste izen bat religiosoagoa. Eta hau da, Zorangeles, Usurbilkoa, hori bakigu, zeren testiguak esaten dute, que era hor bat zegoen, la pantera blanca ditzen ziotena, eta mercedarias edo monjetako superiora, eta behar zan kartzela ematen zuena, eta bere lugarteniente bat, gure Zorangeles, hor jarri dugu, ez dakigu nor da, nongo, baina usurbilkoa zala bai, eta zala kurdelenetakoa. Baina aldamenean dakazu igual, Salsamendi Arruti Domingo. Hauen familia egon da, jakin gabe nun zegoen, eta eraman zutela baserritik soldadutzara, eta etzala bueltatu. Fasistek hartu, eta venga, baserritik, zuk 17-18 izan bat urte zitu, oso gazte, eta venga, gurekin, eta desagertu zen. Baina topatu dugu, bere hiltzala Ebroko bataian, eta bere izena memorial batean dago, Tarragonako Kanposinez memorial batean. Eta, bueno, familiari datu horiek ematen dizkiogu ere, lortzen du nian datuak. Orduan, atal hau zen, más komplikau, la pizka bat zehatzeko. Oso nazia dago, falangista zeakin nahaztuta, herriko alkate izan zana gero, hau, Galparso
haude beste perlita bat, hau egon zan urte askotan gero alkate. Eta hauen gainera gehiago landu bertu, gero topatu ditu ere zera batzuk, falangea sartu zianean fascistak, falangista egintzan jendea. Eta esaten zuen, ez da posible. Liburu bat, holako argazkiekin eta herriko jende. Etorri zio elkarteko bat, lasarteko, bueno, bere aita fusilatu zuena, zakan liburu bat, 1928 garaikoa, falangisten, izen, abizen, argazki eta listakin, eta dokumentu ezberdinekin. Eta, karo, egia da, batzuk ikusten ditugu, baina izan dira urria batian sartu dira falangera, karo, usurbilea irailak 18 hori izan, hemen zeu ze pasatu ez, goiek gudariek izan dira. Eta orain falangean daude. Bizin bihartzan. Karo, orduan, dokumentu horiek ere, karo, argitaratzeko kontu hondikin, ibili behar da, ea berze errelato montatezun beraiekin. Karo, baina gero baita baditugu ere, dokumentu batzuk, non falangista dianak, nin firmatzeuenak, eta beraiekin, eta Diana, printzipioz, konbentzituak, eta adibidez amendako, Jose Manuel Maioz, 25 urtekoa, hori zantzen lehenengo alkatia. Bai? Ontzana. Gutxi duratu zuen, baina, orduan, atar hori pixkat hori izan da, aber nola deitu, kolpisten aldean, ez aldean, eta, dazkagun dokumentuak. Denak ez ditugu argitaratuak, por ikustu dugu haindik ez dakagola, bai materiala dago, baina aber nola tratatzen dut. Orduan, pixka familiketa igual ez dakite, baina gaur egun bakizu gai hori pixka delikatua dela, orduan kontu handiz gabiltza. Bueno, gaur egun orduan nola gauden? Lubakiak bigarren fasea eta itxina ditugu, ja Lubakien azterketa hori guztia, uda hontan. Erakusketa bat kin bukatu nahi dugu fase hau, legealdiko fase hau, ea nola goazen. Eta momentuz guk horrela bukatuko genuke fase hau, ja erakusketa eginda, webgunea bukatuta edo behintzat ja gorpuztuta, bukatuta ez, gaizki esan dut, gorpuztuta. Eta, alkateak bota zigun liburuarena, guk esan diogu itxaron, hau ez da sartzen proiektu honetan momentuz, urrengo fasean ega ezu edo urrengo legealdi berri honekin, ikusiko dugu. Pixka bat hori da egin duguna, gauden lekuan eta etorkizunei begira, usurbildarrek eta elkartak esango dure bai. Hemen egin ditugu atalak ikusten dituzue. Persona bat igual egon daiteke atal desberdinetan. Adibidez, hildakoa izan ziteke miliziano, gudari edo... Kolpisten aldean. Bai, edo kolpisten aldean. Fitxa bako, zauritua gero hiltzana, edo horbesteratu ez da izan. Orduan, bakoitza dazka igual etiketa desberdinak, ez? Gauza falta zaiguna esatea da, testigantzak, elkarrizketak eta egiten hori aigea editatzen, ez lan pila ematen eta hemen aigea jartzen, pixkanaka gero lotura egiten du bere familiako fitxarekin, ezakit hemen... sakatu dut, adibidez hau, begira, justu, hau, Maribel eta Blanca Bruño. Hau ez ziren, Andres Bruño, Gernikako zea bizi izan duzun, 12 urtekin bombardaketa bizi izan zuen. Eta, besteak beste, gero erbestera jo zuten, eta bere bi alabak hemen kontatu zuten bere historia, hori egea orain lanketa hori egiten, dauzkago 22 egiteko, eta momentuz bakarkan sortzi bat gaude, lana badago. Eta, pixat hori, esparru ezberdinetako sekzio guztik, esaten dugu, bai? Hemen txosten historiko bat dago, pixka baten nola gertatu zen asuntu hau zubien, nola etorri ziren, zer zegoen... Testu ingurua, bai. Hemen gudari eta milizianoak, gertatzen da hau oso lokala dela, orduan, asko da izaten da, zuentzako ez dek izan baten joga interesadak, ez dezu da jendea ez... Adibide bezala, beste esperientzia bat duzela. Kolpisten aldean ibiltzen ziren, fusilatuak, hildakoak, zaurituak, erbesteratuak, errepresalituak, eta gero egin bi atal bereziak emakumeak gerran eta umeak gerran. Eta umeak gerrak esaten dugunean ez dira bakarrean gerrako umeak. Gerrako aurra ditu zaina, Santurtzitik ateratakoan Habanan edo beste gutxi batzuetan. Santurtzikoa, dela
Aste honetan eduki dute bat. Hori badakagu bat. Eta badaukagu bat, Santurtzi digan, Habanan ateratzen hau zubildarra, horre, González Zubeldia. Hori da. Eta gero hemen beste atala da, dokumentazioa 3 atalein ditugu, garaiko prentsa, argazki batzuk dauzkagunak eta dokumentuak hor klikatzen. Eta gehitzen goaz? Gehitzen eta zuzentzen eta osatzen. Vale. Hasiera. Bai, nahi oso hasieran, zertzela da eta esplikatu eta jabukatzen. Yo esateko que ez gehala los poseedores de la verdad, total. Bilatzailea, izenez edo izenez bilatzeko. Hau kentzia badaukagu, hau diru ateatzeko egiten ditugu hori da, mariskada hori da. Hori, mariskada, usuru osagar dugun ginean hori, boletuak eta saltzen. Hori, eta hemen hasiera batean 3 zatitan zatitu genitun pixat, importante ikuste genitun atalak. Bai, adibidez, gerraren zertzela da 10 puntu ezberdinetan kontatzen dugu usurbilen gerrak ze eragin izan zuen eta nola juntzan, batez ere. Bai? Adibidez, 36an, bai daudela 7 fusilatu, ez 9 fusilatu, 7etatik daude 2. Beste 2. Ezkertiarrak, eskubialdekoei, aurkitu den ditugura, fusilatu dira eta... Apaiz bat, Itziarko apaiza, gure lurretan hil zuten. Usurbilgo, justu hori eta Usurbilgo muga hortan eta bere gorpua bota zuten da baserritar batzuk hartu zuten. Hau azkenean da pixka bat sartzen zeanean ez badakizu ezer Usurbilen inguruan edo nahi duzu eta nahi duzu jakin kitea 4-6 puntutan, azkenean ez zaita 10 dien. Hora, guzi da, 2 minututan, taka, enteratzeko... Zate, bolizioa nola jundan, bai? Sartuta bere alaia ikusteko ja pixka bat testu ingurua eta hori da pixka bat. Ez dakit, galderen bat badukazuten, edo dena primeran azaldu dugu, edo... O txaparra sartu dugu, Nik, aitortu dut zuen, nintzako, nire aitorren Gaspar Atorre. Webgunea oso ondo dago. Eta jasota dago informazio pilo bat modu nahiko didaktiko batean, irudi bat hartzeko, dauko zuen informazioaren gainean, eta dagoen horreteko argazki orokorraren gainean. Ni aitortzen dut, niretzako oso tresna interesgarri irutu jat. Eta gainera, horrekoan ezakite erantxerekin Aitorrekin hitz egin duenean, baina putxuet paralelismo batzu lotu nituen, hemen badaude jende asko ezagutu izan ditugunak, Anztuen oroimenekoak, Markinaldeko frontekoak, eta bereiek baitere, nik nolabait hartzen ditzuen Markinaldeko fronte modukoan lanketa antzerako bat, ze asko jaso izan dute baitere informazio guztia, bildu bereien blogean, testigantzak egin, herri mugimendutik egindako edo herri elkarte egintzatik edo herria astintzaren bitartez lortu da instituzioak baitere inplikatzea, lortu da baitere aitortza, lortu da egia, lortu da informazioa, lortu dira gauza pilo bat egindako lanaren bitartez. Eta iruditzen zait, nahiko antzekotasun asko somatzen dizkion zuek egindako lan horri, ezagupen gitxiagotik, ze benetan islatzen duelako, ostras, zuek egin duzuen lanaren bitartez, informazioa eskuratu da, ezakiena herriak. Implikatu da, alderdiek, edo implikatu dira bete instituzioak, eta ez bakarrik udala, baita ere, baizik udala, egin duzue diputazioena, arantzadien papera, badaude bestelako espektro batzuk eta hori, agian beste norbaitek, beste nonbaitek, beste une baten egingo luke, baina herri elkarte horrek egingo ez balu, agian ez litzateke horrelako emaitzerik egongo, ez? Eta nire utin azte oso interesgarria, eta justo, gaina, susmo hori neukon buruan, eta are gehiago orain, zuik aipatu duzuen liburuena, ze orain dela hilabete bat, Gernikaren bonbardeketa Monsanean, aurretik eta ondoren, egon ziren inguruan beste herri batzuk, ez? Pasadetan baita egiten zituztela, eta besteak beste, Anztuen oroimenekoak egon dira lan itzel bat egiten Munitibarren, hemendik eta sorri txiki batean. Eta 12an izan zara bordaketa. Bai, hori da. Eta informazio pilo bat, testigantzak, dokumentazioa dalako egin zuten, eta justo gu hon ginen, Lleidako zenidetzearen bitartez bete, Lleidako lagunak baitera eman genituen, ekitaldi egin zuten, ze liburuen aurkezpen egin zuten. Ez dizuet horrela botako, baina 12 urtez egindako lan baten ondorioa edo maitza izan zen liburu hori egin izana. Eta, egon ginen kulturre etxean, jendetza egon zen, herri txiki bat da, egon zen jende pilo bat, emozioz beterik, normala de moduan jende asko bere zenideak eta bar ikusi zituztelako berton. Baina batez ere, liburu mardula, kriston lana
herritar jende ezberdinek eraikitakoaren bitartezko emaitza fisiko bat, eta azkenean dago herri baten historiaren zati bat, igual ez osoa, argazki bat nahiko osoa, baina igual ez dela bakarra, zuk aipatu duzu moduan Arantxa, baina jasotzen duela, hori ez, memoria ariketa kolektibo baten, ez dakit ez, bilduma bat ez, eta iruditzen jat, guon ginen, gonbiatu gintuzten, eta kriston lan, eta pertsibitzen zen, eukin duen eragina, eta hori menibilbia beti egin dute, eta ez, zuek aipatu duzuen guztia. Egindako lanean bitartez gero hau zen trasladatu, zelan zabaldu. Gogora iztuti baitere, egin izan dituzten horreteko, kapitalizazio nahiak, hori nola kontrarrestatu esan dezagun, esateko, bai, hemen instituto ofizial bat dago, eta elkarlan baterako aukerak egon badaitezke ondo, baina herriak, jendeak, testigantzak, municipalismotik egindako lanen, aitortzaren bitartez. Hemen eukin izan dugu baitere, Lemoa, pasan urtean justo garai honetan egon zen Lemoako alkatea hemen, lantaldeko kidekin, beste, bakion zaiot. Egin direzen esperientzia asko, badakit gero bat nahilela, kudeaketa mota batako, municipalismo mota bat baitera dirazten, baitere, bada, ez da bidaren parte, ez? Osa, iruditzen zen lan guzti horrek badaukola kriston potentzialidadea, baina batez ere, impulso herritar horren ondorioz emanatzen duen zerbait dela. Eta egin duzuen lan hori, trasladatzea webgunean, eta egin duen dauden lanak, eta trasladatzea gero baitere beste lan proiektu asko zabaltzeko, zientifikoki betekon rigor jasoak egon daitezan, instituzionalki babestuak, hori herri impulsoaren bitartez egindako lana da, eta niretzako hori da, ez da lokal mailako zerbait, baizik da esperientzia bat, zuk aipatzen zenun gozera Aitor, esperientzia bat, kutsakorra bihurtu beharko gendukela, eta gero inkluso, egiten direzene lokal mailako esperientzia horiek inoz bestelako sinergia lotura batzuk egiteko aukera eskaintzen diguna. Eta nire bintzat, ez da galdera, baina da hausnarketa eta partekatze bat, eta zorionak egiten duzuen ganagatik, hori baita den meritu handiko da. Ala ere nik gauza esan nahi duke, berandu da biltza. Bai. Oso berandu. Nik esan dena, oainik antopatzen da jendea, ez duna nahi ezer esan, horri buruz, tabu bat daukate, eta baziri daude benik, ozte furundarena. Horrekan egarraz azten da, anaia fusilatu zute, anai zarrena, eta berarekin ez dugu lortu ezer, haren alabarekin, baizik. Baina, behar egarraz azten da oraindik. Eta ez du nahi, pixkat izan zen gainera ekitaldia egin genunean, familiarek, katarsi bat edo ez da zer egotzen hor, izan zen momentua, familiak hitz egintzuna horri buruz. Eta, hau, Jose Marin historia. Baina nik uste, frankismoa, 40 urte diraia frankismoa, ofizialki edo ez da hola. Eta gu, ez da, igual beste hausnarketa bat merezi du, nik uste egoera orokorra Euskal Herrin, gure belaunaldian, ni sartuko nahi zor bertan, egon gehala murgiluta beste konflikto batean, baina ahaztu egin dugu, nondikan gatozen ere, konflikto, esaten da erderaz, aquellos barros estos lodos. Eta berandu gabiltza zeren galdu da piloa. Eta nire kezka, eta hauei beti zaten ere, nieto nintzen nire paperak ustea baino, nik nahi detena da gure belaunaldikoa kontatu. Eta ezin da oraindik kontatu. Ezin da. Gure belaunaldikoa biziri dago oraindik konflikto hori. Eta ezin da, baina gutxienez dauzkagu erramintak beste gure aitona monek edo gurasoak ez zutena testigantzak usteko. Ez dakit, igual, gero zuen seme alabak landuko dute, baina egongo dira. Baina generazio buena galduta daude asko. Ez daukagu ja testigantzak, beti dira, por persona interpuesta, bigarren generazioa edo hirugarrena, eta oso gutxi, eta memoria subjektiboa da, lehen esan dutena, dokumentazioa ere batzutan ez da fidagarria. Tokatzen dituzu izan da lau eta bestea, eta zein da. Baina gure generazioarena, bentsat jaso hau zeibergo genuke. Gero nola kontatzen da, nor kontatuko duen, ez da, baina guk gure hitza, gure bakoitza bere relatua, bakoitza bere egia, bere egiaren zati hori kontatuta utzi beharko genuke. Ez gertatzeko, oain gertatzen zaiguna zen, oso berandu guaz eta galdu dugu, ari hori galdu dugu.
Ba, gurea ez dakit nor kontatuko du. Behar bada zure seme-alabek, edo ez dakit, baina utzi berko litzateke. Ez que... Bueno, hori Iñaki dago eta gu elkarrekin lan egin dugu aspaldi eta beti izan da gure obsesioa, Memoria transmisioa. Zen, transmisioa ez bali badago, danean, ba ez dakit, ibiliko gainean handikan zua egiten horrela, ez? Eta gertatu dana beti izan behar du, igual oso filosofoak jartzen nahi nahi. Ez ondo, borobitzeko ondo dago, dale, bukatu. Ez, baina... Ez dugu astudian unikan gatozen, eta horrekin gaurkoa ulertzeko eta igual biharkoa hobe eraikitzeko, biharkoak hobea eraikitzeko ezakit, baliako duen baina. Nire oso zioa zen, nik esaten nire paperak, bale, 36ko rolloaz, hau dakat, bale, baina, eta baina ezin da. Zu hain jutezera, Usurbiko udalea, gurean zentratuko naiz. Eta planteatzen duzu hau, baina, esan ezagun transiziotik anona, eta ja taldeak bereiztuta daude. 36koa politikamente korrekto da. Ojo, Euskal Herrian, Zen Mirandatik bera jutezea, eta badakigu elkarte memorialista segidian pairatzen, jendea badaki nun dagoen fosa bat hortxe dagoela, eta udala ari zaie ahaleginak eta bi egiten ua ez irikitzeko. Hemen Euskal Herrin politikamente korrektu da, orain. Baina 36koa, gerokoa, oaingoa. Hortxe zure gonbita ere. Zure gazte gontzat. Galdera bat hola dakazuen, kartari buruz. Edo beste hausnarketaren bat. Oso beharrezkoa da, zuen lana egitea. Oso beharrezkoa. Nondik gatozen, eta norantza gure artean. Zabiko dugu, baina badaukagu, mochilas, que tienen bastante peso, y hay que saber realmente. Edo gainera, generazioa pasatzen dira, eta nik uste, ez dakit zuei segituko zaizuen, baina 36ko gerra, gazteak, ez dakit zenbateraino daukaten, gu gazteak ginean ere esaten zutean gerra, irutzen zitzaigun, eta zan gure gurasoen, nire kasuan, nire gurasoak pairatutakoa, ezan, baina ja, gure seme-alabai bilobek, gua ikusten dute, guk ikusten dugun las carlistadas, eta oso urruti. Eta, bueno, eta eskutuan egon da, eta atera gerra dago bai ala bai. Zer eskutuan dagoena dakigu zerratik aldan eskutuan dagoela, ez? Los malos, betikoak. Baina, bueno, gurea, zuen kontu, Bueno, hau zan guria, eta gustatu duzu, postera iz. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Formato hori iruren artien berbaitxia hola oso nahi zen. Oso bizizi izen da, eta... Txapi ez deus hartu ordu. Ez. Oso eramangarri izan da. 92 minutos sartzen nos hemos pasado. 10 minutos sartzen du baita sarrera, eta... 10 minutos dinoa.